Arabako Errioxan gara gaur, bastidan, arratsaldeon dizuela pilotazaleok, igande arratsaldea, pilotaren tenorea da, eta bi partida ikusi ahal izango dituzue, jaialdiak izango dituen, biak lehendabizikoak, Herenegun Losarkosen izan zen lehen partidaren antza handia du, lautik hiru. Hemen izango dira berriz ere, Agirrek Salaberrirekin jokatuko du, haze partida jokatu zuten biek, Alberdik ordea Aranguren izango du Bizkartzain Elizegiren lekuan. Eta ondoren, CaixaBank Master sari dagokion partida, Jaka eta Martija alde batetik, Larrazabal eta Zabaleta bestetik. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier, eta pilota zale guziri. Bueno, atzo Zabaletak ikaragarri jokatu omen zuen Zumbilan. Bai, alaxe da, hori entzun dugu, eta Lizarran ere astearten jokatu zuen okerrezpan hau, han ere asko jokatu omen zuen, Ezkurdia eta Zabaleta zien, bie jokatu omen zuen asko, eta bai, pixka bat oain pilota zaleen ahotan eta hori ondu da, ez, gaur goizean eta izkiatan egondu garenean, atzoko ikusgarri izan duzela Zumbilan. Kusiko du, gaur ze maila ematen duen. Bueno, eta atzo, Pello Etxeberriarekin irabazi zuen Zabaletak, eta nagusitasunez irabazi zuten, eta aldaketa, jende asko, Zumbilan. Bai, hori ere pozgarria. Ba, ondu dik gabe, pozgarria. Aini zebeka, arratsalde ondizula, zer moduz? Bueno, gaur ez dakigu, zenbateraino itxuratuko den bastidako pilotaleku politau, giroa izango da, la? Bai, ematen du baiet, momentu zegia da lehenengo partiduko pilotariak berotzen daudela, eta jendea frontoira sartzen ari dela, baina espero dugu bigarren partidurako frontoia betetzea, itxuratzea, eta giroa, ba, ederra izatea. Jaialdiak merezi du eta ez zaitezela urrutia joan, bere alabiatuko gara lehenbiziko norgehiagokarekin. Bai. Agirre eta Salaberri gorriz, Losarkosen asko jokatu zuten biek alabiek, hasi, ziren behar bada, hain ongi ere hasi, edo Elizegiren hasiera izan zen, aparta eta jokoaren ekimena lehenbiziko tanto haietan urdinena izan zen, handik aurrera zazpina berdintu eta gero xeatu egin zituzten. 22 eta 8 irabazi zuten Agirrek eta Salaberrik, eta biek erakutsi zuten jokoan daudela. Arangurenekin, ba bueno, Aranguren beste maila bateko partidak jokatzen aritzen da, eta beste sendotasun bat ematen dio behar bada bikoteari, ikusiko dugu zenbat aldatzen den, baina gorriek erakutsi zuten jokoan daudela. Jokoan daudela, bai, eta esan bezala, eta hasiera hartan bikote gorrie, Agirre eta Salaberri, batipat Elizegi izan duzen, asko jozuna, eta asko. Pilotari batek oinbeste jotzen duen ia denak gozatu, ia denak eskun ongi sartu, horrei aurreikia, ez da erresa, baina aipatu ginen bezala, Salaberri etzikun papera galdu, lasai egon duzen, eutxi zion hasiera hortan, eta gero hortik aurrera jaunta jabe izan duzien, eta Sierra Agirre partidu oso nahi jokatu zuen, eta baita Ruben Salaberrik ere. Kasu honetan zuk aipatu bezala, Aranguren bera, ba bueno, San Fermin torneoan bakarrik ikusi du, eta torneo hona intzun, Hor oso gutxi falta izan zitzaien, bera eta Jakari, finalen sartzeko. Eta bikote handik talde oso gogorra zuten aurrean. Oso gogorra ere. Gorrare, eta bai, eta hor dezkeroztik egizan nik pertsonalki ez dut asko ikusi Aranguren torneotan eta ez da sartu. Andre Mari Zurin torneoan ez da sartu, eta ja, gaur zen maila ematen du. Elizondo honetzen eroso aritu. Baina, denbora fiskoa pasatu da, hor dezkeroztik, eta bai, gero, partio bestia harrak izaten hola kasu untan Aranguren bezalako pilotarintzakota, Esan nahi dutena da, beti partiu nagusi jokatzen oitu, Beti partiu nagusi jokatzen ditu gehienetan Arangurenek, eta ematen do, bueno, gaur ez da partiu nagusi, eta partiu nagusi ez denen gailendu beharra dula. Hor atzeko kuadrotan gehiu izan beharra dula, nahi ez da. Askotan pilotaria ez dutu iten da kasu oitan. Bai, eta gero materialare bestera batekoa izaten da, eta gero badira pilotari batzuk, estelarretan eta aurrelari edo atzelari honekin eta
edo alderantziz luzitzen dutenak eta beraien lana bikain egiten dutenak edo egin izan dutenak, baina gero bigarren mailako partidetan jarritakoan eta diferentzia ezartzea kostatu izan zaienak. Oier Zeharra datorkit burura, Martinez Deulate, haiek oso lan ona egiten zuten Aimarrekin eta Irujorekin eta Xalarekin eta jokatzen zutenean, baina gero beste maila bateko partidak jarri eta hemen nagusitu behar du. Hori egokitzen zitzaienean zailtasunak izaten zituzten. Zailtasun gehiago izaten ziren eta holako kasuk ematen ziela, batzutan nagusitzen ziren, baina beste batzutan ezin nagusitu eta ezin hobegoa izan eta estutu askotan. Bere logikatxoare horrek batzutan egitzen du, zuk esan bezala bat materiala da. Material bajugo izaten da normalen lehenengo partioetan, eta bigarrenik beti abantaila txoa ematen da aurreko kuadrotan, eta askotan kosta egiten da gero. Alberrik sake hueltan oso aurrean harrapatu du pilota, baina errorma ere antxe zuen, eta ez du asmatu lehenbiziko erremate horretan. Bat eta huts gorriak aurretik, eta beste pilota bat ateratzea erabaki dute. Gero, Agirren sotamanoare Darion eskolakoa eta da pixka bat, hor erdi efektuak inbezela ematen dio, hor nik uste frontisei edunen, etzaiola pilota espero bezala aterare Alberdiri. Zenbatetan jotzen duen esku or, atzekaldekin edo jotzen duen. Aire zerantzun dio Azpeitiarrak, ostet erditik, atzera Xalaberri. Aranguren. Aurretik jo duen beste pilotakada bat ere izan da. Ezker horma asko jotakoa. Eta normalean orain beste pareta jotzen denean eta ez da oso seinale ona izaten. Azkenen gau xeleberrega izan da, erabat, Bai, esaten den bezala, kaseatu bezala, indo, Hor, hemen ikusiko deskumuturre nola okertu du. Jo horretik goruntz, nabarmen, hemen. Eta gora, joan zaio, bai, oso gora. Bi eta u. Atzera Xalaberri. Ongi. Bai, hoi ze ongi kendun Xalaberri. Pilotan bile ze ongi joaten den. Ez da beste batzuk bezin garaie, ez da beste batzuk bezin besoluzea, baino lan hoi hankaz osongi betetzen do. Hankaz bere bile osongi joaten da gorputzen indarra aprobetsatzeko, hoi erki kendu. Denen zaila da, neurri hartzea, noiz jo barra duzun pilota, baina oso hartu edo, Xalaberrik hori. Pilotaka da, dotorea izan du da. Agirren sakea. Alberdi. Aztertutako pilota Jaso. Zuen mai hortarrak zeraka etorri behar eraman hori ere. Alberdi botez jarri da. Aranguren. Ongi atzeratua, bizi-bizi hau. Amarter dira. Gantxoa ona. Jaso. Gaizto. Oso gaizto ere. Oso gaizto ere, txaparen gainean izan da, baina intzi joan biurri zabal-zabaletik.
Eta ez da erresa hor kolpea noiz tira erabakitzea ere. Bat eta hiru. Bai, Agirre berak ere duda indo nik uste kolpea tira, ezker parete sartu bertzai, tira inbar diot, jaso inbar dut, baina horren aurren zen, lida, hemen, guztiz gaiztotu zaio, eh? Era bat, era bat. Alberdi gaterako usakea. Lauterdian pumpa. Gaizto. Iaso Ruene. Ongi eskatua. Eta ederki astindua. Nola ateratzen den frontisetik, eh, hemen. Frontisetik irtera ondia duen frontoia da. Zokora. Atzera Aitorre. Ongi. Eta Salaberririk kanpora alde egin dio. Bi eta hiru. Ba, hau ere pilotaka da ona, eh? Bai, lehenbiziko tantoetan, lehenbiziko pilotakadetan erdi bultzaka edo ikusi dugu Aranguren, baina ja eskua ongi erotuta eta kolpea garbi tiratzen ari dela ikusten ari gara eta eskutik bizi irteten zaiola pilota. Hain izen, hor duzu ondoan. Bai, entzuten zait? Bai. Bai, oraintxe bai. Iker Larrazabal daukataloan. Iker, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, ez? Orain igual pizka bat urduri, baina bueno. Pero, juego partido polita egotea eta ondo egotea irabaztea. Aurreko astean ez, Andra Mari Zuriaren torneoan izan zinelako, baina aurrekoan bai, galdu egin zenuten partidua, beraz gaur irabaztea ezinbestekoa edo oso garrantzitsua. Bai, bueno, alturaren kontra partidu zai esan zen, baina, bueno, ni guztutaren beste partidu bat da, bikote txarra igual irabazteko, baina, bueno, guk egin behar duguna eta irabazi. Hala ere, eurek badituzte bi partiduetatik biak galdu dituzte, ez dakit horrek konfiantza areagotzen duen zeuen bikotean? Ba, ez, nik uste igual hau beste partidu bat da, beraiek motivatuta daude eta zai esan da, baina, bueno, nik uste egin gogula ondo eta berze partidu bat erotzen den. Osando, ba, sorte honetan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aurtengo udan aukera asko izaten ari da Iker Larrazabal. Mari Ezkurrenarekin eta Zabaletarekin jarri dute. Udako lehiak eta nagusietan. Eta puntu baten jabe dira CaixaBank Mastersean. Baite irabaziko balute aurrera pausu ikaragarri izango litzeke. Beraiek irabazi, jaka eta martika bi puntutara utzi, bi partiduren faltan. Eta Xaber, hasiera hontan protagonista atzelarik izaten nahi, eh? Rubenen baditxo, bi hemen atzen bukatu dotore, arrimatuta eta Arangurenek beste bat. Aitor, lauterditik, urrutira. Jaso, Rubenek. Antzu Alberdik. Gozatu gabea, baina leku txarrera, ongi Agirre. Doktor, eh? Garra, jaso. Asierrek, atzera ionek, boleaz. Ruben, ederra du, Gaitor. Ongi. Jarri gerrian jota, bikain astindua eta tanto. Hai. Hiru eta lau. Tanto oso naurdinek, eh? Lehenzi Alberdik nola gurutzatu duen, nola bihurritu duen, ja Tokio guztiz galdu du egorrik, eta gero keinu horrek ikaragarri bali bizan dugu. Eta ikusten da, bi atzelarik hor, iruterdi lau, lauterdi bost inguru hortan hartzen baldin badu pilota ona, min asko inditekela fronton hontan, eh? Batez ere hain ez esaten frontisitik irtera handi edo, eta nonta frontisian goixa marren jotzen den, oso urrutira joaten da pilota.
gaur goizean, goizuntan, Zuraideko trinketean, Mati Ospitalek eta Inkion Lurok irabazi dute finala, 40-25, Malik Nian eta Baitikea Dukasuren aurre. Ezkerra irea, Alberdik, gozatu gabea. Bengoan ezkerrez diurritzea asko kostazitzaion, eren egun Los Arcosen. Urrundik, indartzu, Aranguren. Iaso, Salaberri. Bederatzitik, aixea. Ongi, Ruben. Erki diurritua. Ezkerrez, ez zini izan du jaso. Salaberrik, beno garrapatu dituzte. Hiru eta huts, eta lau eta bi aurretik joan dira. Agirre eta Salaberri. Lehen biziko berdintzea. Ehun urdin kantatzen somatzen ditut orain artekaria. Baita lehen Alberdi aipatu dozo, eta hasiera hontan ikuste hobekio sartu da partidun, lehenguan duda askokin edo iduitu zitzen jokatzen naizela, eta gaur hasieratik bat bihurritu do, ez igual bihurritzera, baina bai airez eta sartzen denen beste gatz batekin jokatzen nahi ote den iduitzen zait. Pelotari abiadura ematen. Aurreko netzun lortu bihurritzea eta abiadurare ematxeare etzun lortzen gaur. Pilota ematen nahi zaio, behin bino gehiotan ida Agirre hemen atzekaldera ateratzen. Eta hor txeidi, bi atzelarik, tanto mordoskaiken, ezkerpareta hortan, askotan esaten dunare bai frontoi beltza da, pixka bat gehiago heltzen dio, ezkerparetak eta pintura beltzez pintatuta dagoenean, eta bietan berdina gertatu zaio Salaberriri, potein ezkerpareta jo, eta berak espero ez bezala atera zaio, eta neurri ez dio ongi hartu, oain beste bat hor. Berandu heldu da. Ja. Hain behan hartuta beste zer egiteko aukera praktikorik etzaio geratu. Bere burua saldu du. Eta Agirrek, ja, ederki ireki. Bost eta lau. Da, jokaldi bikaina, Agirrena. Honek, abilezi bat dine erasoan ongi jokatzen do, baino kontraerasoan eta oso abile da, hor efektoakin eta defentsa eharra dauke lemiziko gauze. Eta gero hor, ongi xamarri iristen baldin bada, askotan efektoakin, eskuinekin eta ezkerrakin. Asier Agirre. Jokoan erki utzi du, ongi joan azen, Alberdi, garaiz abiatu da, eta ikusi du, Agirrek zerrengin behar zuen, baina erabat hilda utzi du pilota. Erabat hilda, dotorea. Izaten diola posture batzuk eta jokaera batzuk edo pilotari bat burure etortzen zaizunatan, nahi, hoi naz bengo txatorri zait, Hoi jokaldi hori indunen, hoi natzena da, baino. Arrazoi duzu. Azpitik hartu efektorekin eta potik iken tzigabe, kasik. Hiru indarraren sakea. Jaso. Jaso.
eutxi erangurene. Ezkerra irea. Arazorik ez du izan Alberdi. Ongi Ruben. Eskunka da ederra, Agirrek lagundu dio atzelariari. Ez da ongi jarri, Alberdi. Aranguren. Sokoan, oso arror, oraingoan. Zore, eh? Alberdi. Moztu. Agirrek. Kontraera soko jokaldia, txokotik zabalera. Pilotaren norantza erabat aldatuz. Ez du asmatu, bost eta sei. Eunda hogeita emeretzi pilotakara. Bai, gaina Agirre daukena jokaldi hori iken abile da, baina askotan iken doen engainature bai aurkari, baina oen kontan ez tongi jota gaina engainature ez doin, eh? Kanpotik begira geundenok ere ikusten zen zabalera jokaldi inbartzula. Ez du ez bat, ez beste asmatu kasu hontan. Alberdi. Iaso. Orain eskatu eta atzeratu. Behar beste gozatu gabe, Aranguirenek ere ez du gozatu. Eta Salaberriri erori egin zaio hau. Hiru galdutako. Moztera joan da ez, nik uste hemen, bintartera joan nahi otezun edo, zabal txamarrentzen. Bat gainera ere etorri zaio eta jasotzerik ez. Jakak zer dio? Hainize. Bai, Jaka Arratsaldeon. Bai, berdin. Zelan? Ondo, egi esan ez. Bieun kobaledan izan ginen, bueno, eskursion. Gustoa, espaliko partez irabazita eta bueno, a ber, konfiantza hartzeko balio dion eta hor ba masterreko lehen puntu hori eskuratze daukun. Gainera, Larra Zabaleta Zabaletaren aurka eurek puntu bat daukate eta orduan berdinduta egongo sinatekete. Orduan garrantzitsua gaur inoiz baino gehiago puntua. Bai, dudik gabe, ez? Hemen beti izatea, ez? Puntuk denak daukela garrantzia handi eta bueno, puntuk aurkari zuzenan kontra dienen, ba oraindik eta gehiago, ez? Txapeketa edo torneo motxa utan, ba bueno, azkenen askotan tanton araberare eoteie klasifikatzeko aukerak edo ez, kontutan eukita gaina, ba bueno, Elordi eta Albizure gubezela xe puntu gabe daudela, gaurko puntu hau, ba, bueno, nik uste benetan garrantzitsu edala, ez? Irabazizkio behi berdintzei eu, behi aurkako irabazita, atzeko ipuntu bat gehiago, baina, bueno, hortako esan duguna, irabazin barra dago eta hortako partidu nahi marko dugu. Aurreko bi partiduetan sentsazioak onak izan dira, Martijarekin batera, gaur ere sentsazio onak eta garaipena lortzea, espero? Bai, gaur sentsazio onak baino gehiago, garaipena balio jo, ez? Lehenengo partidun bai egia esan ikuste partidu onain genula, bigarren gon jo dion ba bueno, partiu txarra ez, baina nik erason txapa eta raia desente jonun eta bueno, horrek aurkari garaipena errestu zila iritsi zait. Aber gaur partiu kompleto bat ite deun, irabazteko nik uste dela inbarko deu lata. Oso ondo, basorte honen, eskerrik asko. Eskerrik asko. Erik Jaka. Eren egun jobaledan jokatu zuen. Eta imatzekin irabazi Artola eta Mari Ezkurrena bikote indartsuari. Erki bihurritua izan da baina txapara joan zaio Agirreri, zazpi eta sei aurretik dira urdinak. Ez dago, erraza asmatzen. Ez dago erresa ez asmatzen. Jokun berdintasuna handi ikusten nahi galako, guan pilotean ere bai. Azkeneko biek gorri galdu ditu, eh? Bat Salaberri gorra jesten hasi denen eta oin kontan. Iurritzen hasi den Agirre, Asier Agirre.
Hasiera nik uste geixo elkarra utzi duela atzelari bati patoi ez, pilota berri edaunen eta ikusten zen, irtera hundie lurren ere asko ibiltzen zela, oan ja pixka bat, ba, bueno, lasaitzen asit daude, eta oan pilota berare asko berdindue dau. Aranguren! Ostetik erki atzeratua. Eutsi, Salaberrik. Erki eitxia. Erori egin zaio Alberdiri, baina hortzegoen Aranguren, berriz ere bederatzira. Guantxe bezalaxe, frontisertizia irtera dun, hemen atzen dominatu egon ezke hori, eskun ongi sartu ezkeo frontisertik irtera do, frontoi honek, eta ez da erresa gero aurrelariek errematerako aukera ona etortzea ez da erresa. Hemen atzelariak eman behar zion konfiantza Alberdiri, eta ez dut uste eskatu dionik, eta oso bortxatuta sartu daion. Kumpalaster oso pilota txarra izan du. Zazpina. Usatu gabe izan du da efektuaren olartu du, frontiseiota. Agirreren sakea. Gorriek geixiago egin eta geixiago galdu dituzte. Lau egin eta bost galdu. Gorriek bi egin eta hiru galdu. Urdinek. Launa seina hirugarren berdintzea orain. Zazpina. Eraman Arangurenek. Erra pilotaka da. Oso ederra ere. Kusgarria. Eman egin dio eta gainera ezker horman sartu da. Xedan nahi den tokire jotzea, eh? Luze eta beida, eh? Ezker pareta ze momentutan jodu. Hor oso zaila da, eh? Arangunen nahi tanto sartzea, hor defentsako... arma osona ditu, Aranguren baino behi da ezkerpare eta non jodun, eta non jo behar izan dudun pilota. Hau bizigoa da pilota hau, eh? Frontisetik eta irtera gehiago eta distantzia gehiago ibiltzen da pote inondoren. Txokora eraman Alberdik, berarik gainera, ongi. Ongi. Moldatzeko denbora izan du. Luze, Salaberrik, eraman Arangurenek. Ongi ruen. Baztertu gainera, jaso Arangurenek. Urrutira Agirrek. Jokoan pausatu nahi izan du, erori egin zaio. Galdu dituen hiru pilotak erasoan galdu ditu. Arrotxapearrak. Baita nik uste momentuotan konfiantza gehiago dula txokoan usteko garaien, Zabalera bihurritzeko garaien baino, eh? Edo ez dakiten bestela, pentsatzen dulako Alberdiri min gehiago indiezaiokela hor. Baina askotan, saietzen nahi da gaurko partidun txokoan uzten, ezkerra irez. Laugarren berdinketa, Jon Alberdi. Eutsi Salaberri. Luze, luze. Ara. Ai. Botea ez da parte honeko izan, baina eraman Salaberri. Atzera Alberdi.
Ezkerka da ona Arangurene. Osongi ezkerrera, eh? Sokora, gorda, ikan, aginagarra. Zeinen ongi atera duen. Eskatu eta eutsi, Salaberrik. Zazpitik zazpira Arangurenek, eta hau erori egin zaio Salaberririk. Geixiago galtzen ari dira gaur. Eren egun baina. Lau galdutako ditu, Rubenek. Bederatzi eta zortzi. Geixiago altzen eta azken txampontan galdu dituen bi okerrezpan hau eskuinez. Galdu ditu, hasieran ezkerrakin bi joan zaizkio, baina nahi duzen zai meritu gehi ozela Arangurenena, bere uksa baino horre ezker paretan arrimatuk eta baino guen bai, bere esku honakin, bi pilota galdu ditu denbora gutxi. Jon Alberdi. Erra. Jaso. Irekia kurba Tagirre, gorain Sotamanoaren bila joan naizuen, baina berandu heldu da eta Ruben utzi behar. Ez du bihurritu Alberdik, Sotamano Zaranguren bikain. Boste terditik, zazpi terdira. Sotamano. Txokoan eder, pausatua. Aze errematea egin duen Jon Alberdik. Oso oso ona izan da. Barruranzko gurpil handia eman dio. Txaparen gain gainean. Zora garria Jonen erremate hau, behira, eh? Oso ona, eh? Aparta. Ikaine, bai, ze, eta estetiko gire bai, eh? Ola, ze ungi efektua emanata. Gau sendoago ikusten nahi Alberdi, eh? Hau, bukatu do, igual bukatzeko garaien... Bai, diztira, undiarekin ba, eta ez diar du. Baino, sendo ikusten da, defentsan eta asko sartzen ere bai, eta pilotari abiadura ematen, eta oso langile ikusten dut. Eta sendo, bi gauzek. Berreun eta berrogei pilotaka da. Alberdiren sakea. Sokora, indarraekin, Jaso Agirrek, keinua oso ona, eta doktor, bai Arangurenek eman dion bukaera. Zora garria izan da kantu. Amaika eta zortzi, lan erdietan berreun eta berrogeita bost pilotaka da, hogeita zortzi minutu eta laurden partidak. Ratzelari da Arangurenen, minu aurrelari asko errekurtsoak ditu, eh? Tanto bukatzeko araien botez dejadas eta dejadas karraiken do, gero aireko joku hortan ere defentsa handia dauke. Eta hemen Rubenek ikusi dio ba, eh? Atzera bitu ezen, minu ez honek txokoan utzi bardi ba, minu horren ongin izan du da, ez dio ezertako denboik eman, eh? Hiru tantoren aldea aurretik ere izan da. Aspaldiko kontuak dira, gainera orduan gorriak joan dira aurretik, hiru eta huts. Sokora Alberdi. Estu osmatu. Aranguren.
Iragirrek biltzeko azuen Alberdi, nola ez. Eraman behintzat, aixe eramateko moduan iritsi da, eta pixka bat arrotu, eta erasorako aukera kentzekoa ere bazela begitan du zait. 9 eta 11. Berare uartu da hortaz, eh? Hemen indun karrazi hori nabari ez duen esan ez. Ez dut galtzen, esan ez bezala, normale. Asier Agirre. Asier Agirre lenguan asierak enduta gero inspirazio handik egin ikusi ginen, bi pareta asko jozun, gaur ez da, leike joan ginen, eh? Bi paretaik. Eta buruten dauket hemen ikusitako eskuz banakakoan eta frontoi egokiote den hortarako. Bi pareta da jotzeko. Bai, Ormak latxa marrak izatearekin. Daniela etorri zaio. Alberdiren sotamanoa, Agirrek eutxi, Aitor. Hiru terditik zuarrotu. Ona. Ona da. Eraman Rubene. Usongire, Aurreratu eta kontra erasora pasatu da Agirre, keinua oso ona, atzera. Salaberrik, eraman Alberdik, Agirre bila. Ai. Motz, motzean egin beharra zeukan. Atzelariari guzteko aukera ere, hortzuen noski. Motz, motzean egin beharra zeukan eta txapara alde egin dio erremate horrek. Eta gaur ztu. Herenegun Losarkosen erakutsitako etorririk, inspiraziorik, erraztasunik, errematerako. Hemen ikusiko dugu. Kantxa erdi-erdian, erortzen ari zela. Hor Salaberrik eskatuko zion ba, seguru asko. Prestegoan. Bai. Prestegoan eta oso pilota gona zuen. 12 eta 9, iragarkietaragoaz. 12 eta 9 urdinak aurretik lehenbiziko partidan, Alberdi eta Aranguren dira urdinez dihardutenak, eta partida nagusiko atzelarietako baten bilagoaz, Jose Javier Zabaletaren bila. Ez, oraindik ez daukagu prest. Onduan izan dezazunean, esaguzu, egin izan. Bai, Javier, takoak jartzen ari da, orain eta esan dit minutu batean atarako dela. Erdi. Dituzue Aguaren emaitzaren gora beherak 3 eta 8. Korri launa bosnas ez launa seina zazpina eta zortzina geroztik urdinak aurretik. Eta orain bai Zabaleta hortxe. Orain bai utzi du, utzi dutakoak jartzeari. Gurekin etortzeko Jose Arratsaldeon. Kaixo Arratsaldeon. Zelan zaude? Ongi, bueno, gustora eta gogo handiarekin ba beste puntutxo bat ateratzeko. Gaur gainera aurkari zuzen batzuen aurka. Bai, gaur irabazten baldin badugu ja hauekin ba tarte handia lortuko genuke. Ta bueno, horretan saiatuko gara, a ber. Nola ikusten duzu zure bikotea? Nire bikotea ongi, beti indartsu, hori bai, eta bueno, gaur egin bar duguna da ba bion arten galdutako gutxi izan, zergatik bueno, beti Erikek bere partidutan tanto pila bat egiten ditu, eta bueno, berak asko egiten baldin baditu, eta guazko galtzen baldin badugu ba, zaila irabazteko. Eta aldagelan elkarrekin egon zaretela, aurkariak nola ikusten dituzu, gogoz egongo dira lehenengo puntu hori ateratzeko? Ba, bai, gainera, bueno, Martizaren kontra ere bai atzo jokatu nuen, baina, bueno, honek ez dakit zer daukan nire kontra, baina beti partidu oso onak egiten ditu, eta bueno, partidu oso zaiokiko dugu segun. Bueno, ba, sorte honetan eskerrik asko. Hale, eskerrik asko. Elkarreza gutzeko motiboak bai ituzte. Bai. Kontra partida asko jokatzen ari dira. Ongi hor, Salaberri. Jaso Aranguren.
Ildu Alberdik. Pasatzeko arazoak izan ditu Airrek. Biladoa, Keinu, iaia zuen Alberdik. Bai. Atzera egiteko pilota zuen Arangurenek, naiz eta gero ongi moldatu. Osailagoa da muitzeko pilota hau, eh? Urdinek ateratzen den pilota hau. Bai. Ebetik ezin. Bai, hau eskoz ere zekenagoa da. Egoskorragoa. Amairo eta bederatzi, lehenbiziko aldiz lautantoren aldea. Baita guantxe lehen Alberdiri gertatu zaion bezala, nik uste guaina Agirreri gertatu zaiola. Eh? Frontisa jo beruntzindo, Salaberrik ez dio eskatu, urruti zegoan ere bai, eta sartu beharra ikusi do. Posture hortan, bide, pilota non hartu duen, eh? Oso behian. Martija ere hor duzu, hain ize. Bai, bestela berotzen hasiko dira, eta kasurik ez digute egingo, Julen, arratsaldean. Txaldean. Zelan zaude. Bueno, ongi, batzeko gogoz, eta, ba, bueno, puntua behar dugu, orduan, ba, bueno, partido garantitxoa. Lehenengo puntu hori eskuratzeko gogoz? Bai, lehenengo bi partidutan ezin izan genuen, lehenengoan oso justu ibili ginen, baina, bueno, ja puntua behar dugu, partidu gogorra ba daukagu, bakigu atzo bertan, ba, Joseren kontra jokatu nuen, eta, bueno, bakigu nola dagoen, baina, bueno, segetuko gara eta ja lortzen dugun. Aurreko astea gogorra izan zen zuretzat, bueno, uda orokorrean, partidu askorekin, osatuta, berreskuratuta? Bai, egia esan udan ba, partidu desente izaten ari naiz. Baina, bueno, eskutatik eta ongi nabil, gustora, eta partidu bat edo beste kenduta, ba, gustora nabil, eta ja gaur ze norako maila ematen duan. Zein da plana gaurko? Bueno, ba, pixka zabaleta, ba, inkomode gotea, ez? Baki hori oso zaila dela, ni saiatuko naiz ba, aurrean pilota ez usten, larra zabali, eta ea zabaleta bizkat ba, inkomodo dagoen, zaila da, baina bueno, gu badakigu irabazteko gauzak oso ongi egin behar ditugula, eta hasieratik saiatuko gara, eta zer niz. Oso ongi, basorte honi, eta eskerrik asko. Bale, zuri. Jule Martija. Arki asko jokatzen hau ere. Eta esigentzia maila goreneko partidak nosku. Bai, eta ikusi du azken berak esan duen bezala, gainik ez da eskuetatik ongi daula, eh? Eskuek garbi sartzen pilotariri, seitun ikusten zaio kanpotik eta eskuetatik ongi dau. Agirreen ezker zeharra. Mozkeratu zaio. Alberdi, bildu. Atzera. Txokoan baina txapara. Aspaldian tantorik egin gabea dugu. Hiru indarra, bi egindakorekin segitzen du, galduak baditu sei jada. Baita. Txapara joanak. Bai, gehienak. Txapara iruzpalau baditu, baintza txapara joanak erasoan ola. Zer den, eh? Pixko gora xeo bali, Tanto ez daki, baino hortxortxe izan entzien eta txapara mordoska jo ditoia. Esan bezala, pilota urdinek ateratzen duen pilota pilota zekenagoa da, eta hemen atzelarik ere frontisean arrotzeko edo frontisean altuera emateko arazo gehiago dituzte. Eh? Adio, oain aldatu indue. Ere ikeretzu den oso gustora non bait. Bi zenbaki duen pilota kantxara. Jon Alberdi. Pilota berria dau, orain arte erabili gabea.
ies egindakoa. Hori ere, ez, santu-santu joa, ongi, Ruben. Alberdi. Sokora Agirrek, jaso Alberdik. Zin aldeinez da bila Alberdi, eh? Ies egin ezinik zebilen, bai, hor ere atzerak hazi joan, baina ikusi du zabalera egiten ez badut, neu jo behar naik pilotak, eta alaxe alde egin du nola bait. Azkenean, berori, berari, erori zaio. Tantontan gozatu ez duna Aranguren da, eh? Eskunezto, aleike ongi sartu, eskunezto gozatu tantontan pilota honekin. Iduitzen zai pilota berrie dela atea duen urdinek. Baina ez du eskun ongi sartzen. Asier Agirre. Hiru terditik orain, hiru indarra, baina oso bizi. Bien tartera, eraman Alberdik arroegi ordea. Amaika eta amalau. Joduen ezkerra irea indarra hundian jotakoa izan da. Urrengo pilotaka da aurre xamarrean harrapatu du, bi terditik. Bien tartera bizi. Bueno, aldea murrizten orain pixkatxo bat. Bai, eta guain pilotean Ruben Salaberri geixio nagusitzen, azkeneko tantoatan. Eta esan bezala, lehenengo rasieran bi pilota edo ikusi ditu, ba, frontesitik irtera zuenen, lurren, ba, bueno, distantzia hundigoa doi biltzen zuenak, eta hau gematzen do pilota zekenagoak diela, eta teorian behintzat, euki lezakea aurrelarik jokun eta erasoan sartzeko aukera gehiago. Gusten da, ba, hoxe arrotzeko, altuera ematzeko, eta horrela dirikentzeko zailagoak diela pilota hau. Azkeneko atera dituzten pilota hau, bigote batek zein bestek. Sei terditi Salaberri, ez duongi neurtu pilotaren botea. Arangurenena ere, gozatu gabea, jaso, Salaberri. Oso ongi eskatu, eh? Gantxo, Alberdi. Kontra erasoan Agirre. Bila doa hasier. Bolea. Alberdi Gilaso. Atzera Salaberri geutsi Arangurenek. Ebatera joan da. Eta eramatera joateko bazen. Ezkerro orman sartu behitzaio. Amabi eta amalau. Bueno, ba, aldea jaten ari dira orain. Agirre eta Salaberri. Amalau eta dederatzi aurretik izan dira, orain hiru tanto segidan egin dituzte gorriek, eta pilotariak eseri egin dira, egin dezagun geuk ere utxarte bat.
pilota zain eta pilotariak kantxara. Alberdi izan da itzultzen lehena, zutik da Salaberri, Xeri eta Aranguren Agirre ere zutitu da. Aginagarrak, Usurri darrak ez du presarik. Epaileak esan dio, denbora agortu duzue, lanera berriz ere. Hiru eta huts gorri partida hasieran, launa, sei eta lau gorri, seina, zazkina eta zortzina joan dira. Gero, amalau eta bederatzi aurreratu dira urdinak, baina orain hiru tantutxo egin dituzte segidan gorriek, eta hortxe dira bitantora. Irureun eta laurogeita bat pilotaka da, berrogeita zortzi minutu partida. Atzera Salaberrik, ederki. Ezkerrea bikaine, eh? Oso ona. Oso ona ere. Amairu eta amalau. Bai, hemen gaina. Eta lau ditu atzean eginek. Bai, lau ditu atzean eginek eta guain hemen ezkerrea etortzen zaionen era, gure nik uste pixka sufritzen nahi dela. Hemen beidei irudi hontan ere, hor behatz punteko bat hartu do. Partiu nahiko hasieran esango nuke. Ja, tanto mordoska jokatu zituen, bino. Behatzeko handi hartu dula, eta nik uste guain begik erdi txita jotzen dula horre ezkerra etortzen zaionen. Ez dio golpea garbitira nahi. Hor kolpe, handi, nik uste kolpe kozkorba badula behatz punte hortan. Behatz punte oitako baten. Aurreko are hola segaldu do, nahi gozion golpea tira bino ez tira. Eraman Aranguren. Beste bat horrea. Eraman. Hori ere gaiztoa zenba, gero ez du asmatu Alberdi zuzenean txokora joan da eta Agirren pilotaka da jokaldia araxe. Partida berdintzeko aukera haute gorriek. Ikusten da, kentzeko zailoa da, askoze pilota hau aurrelari gehiago sartzen nahi dio joku nuain. Erasoan gehiotan sartzen. Aukera gehien adikuna eta gehien asmatzen dunak. Bitsi da, zei joko. Nasi oso. Zaloa pilotari entzera, oso nasia eta nekagarria. Gero pilotari dire kolpe guzia, tira barbaitza jo. Gutzeko gara ienta. Keinua txarra. Atzera Arangurene. Tokora Alberdi, Jaso Agirre. Oso tanto gorra. Aranguren eutxi oso ongi. Agirre atzelari lanetan Salaberri bere lekura pasan airik, gorda, nio, hau tanto ikaragarri gorra da. Gainean da, Alberdi bukatu beharra du. Tokora, eutxi Asierre. Denak ere larri. Bai, oso ukituta dena. Ezker zeharra. Ruben. Hain gogorra izateko zenbat pilotaka da daramatzate ba. Ja, berroita amairu ere bai. Eta pilotak kolpea tira beharrekoak dira. Bai. Ez dira, altura pixka bat ematearekin zazpira aixe joaten direna. Ongi luzatua Arangurenek bederatzitik eraman larri labur geratu zaio Agirreri Zabalera bikain Alberdi Osona.
Eta gorriak lurrean geratu dira biak ere leherrenik, Aranguren ere makur-makur egin da. Oso gorra kantoa. 62 pilotaka da, 446. Eta gorriak aukira. Gorriak aukira eta altxatzen diren ikuste urdinek zuzenen Saskire joanen diela. Aranguren ere aukira etorri da, eta Alberdi ere aixeriko dela iruditzen zen. Horrengo zutik Azpeitiarra. Ez barri abusti. Esku oialaz izerdia lehortu, eta ez, ez berriz kantxara. Jon Beradago nonbait freskoen. Halako tantoa jokatu eta gero ere, eseri beharrik ez du. Bi aurrelari pixkoat gantxoa zin bihurrituz da biltze, eta beste errekurtso batzuk ateratzen nahi die, eh? Alberdiri txokoan ikusi diu. Bate opare bate doon ginek, eta hau ere azkeneko zoragarri izan duda. Potera eskuinetik eskuinera, eh? Bastidan. Bastidako udaltiotaleku politean. Gaurko jaialdia. Urterokoa. Urtetxo batzuez. Torneo bat ere. Antolatu izan zuten hemen. Zue orain CaixaBank Mastersa antolatzen dutela udako lehiaketa nagusitzat, eta gero ba, bueno, torneorik garrantzitsuenei eusten diete. San Fermin, Amazuria, Bilbo, Donostia, baina Bastidan eta Zarautzen eta Azkoitian eta bueno, jaialdi bat, CaixaBank Mastersarekin. Ongi ornitua. Eta lehenbiziko partida, Bordoa. Orain digo eta birako asko geratzen zaie gainera. Ea etenaldiaren ondoren. Zein egeman dion korputzari buelta ondoen. Eutsi Arangurenek, bikain. Erki Salaberri. Aitor, Iaso. Asierren ezkerra irea, bizi baina gurutzatu gabe. Ongi Ruben. Aita berriz ere. Agirren zirrizta. Enua ona. Atzera Salaberrik grazia hundiarekin Jaso Arangurenek. Defentsa hundia du. Jokoan zoragarri! Usgarri. Aparta hau ere. Hilda etxaparen gain gainean. Hilda eta gaina hanka batek iesin jo labezela maiten zuen eta... No? Baina ez ez ez. Erdi desorekatu da egin du. Jokaldia. Hortxe duzu, erdi ikusi dugu. Hala eta guztiz, errematea, ez zinio beki irten zaio. Sorrutitik, eh? Beno, ba, partida berdintzeko zorian izan dira. Gorriak. Baina berriz ere, alde txok politaren jabe dira. Alberdi eta Aranguren.
luze eraman Rubenek atzera Aranguirenek. Txokora berriz ere. Jaso Agirrek zaila eraman du. Bolea hor da. Efektua eman dio. Botez jarri da hiru indarra Zabalean deja da zuzenean ara joan da Aranguren urrutira. Ongi Salaberri. Ez da ongi jarri. Eta Agirre. Hau ez doktorea. Ez du barkatu ontzat eman dute. Ai. Nik duda hundiak ditut. Hemen ez da otsez lagunduko duen zurezko arrastorik. Nik lehenbiziko irudipena kanpoan izan ote den, baina Aki bat, esan, eh? Ongo songi. Eira, epailea. Bai, ongi zeo, bai. Arrastuari paraleloki oso ongi kokatuta zegoen. Bueno, ba, erretikapena ikusita gero ere bai, zalantzan jarraitzen dugu, beraz. Oso dudako izango zen, hemen. Arrastuaren gainean, hor karri ematen duela. Bai, ala ematen du, bai. Bai. Epaileen begitan zioak du balio. Amalau eta masei. Sakea luze, Alberdi Geraman. Urrutira Salaberri. Marreta erditik, Jaso nolabait. Moztu, baina ezker orman sartu gabe, beste aukera bat, ez. Ezker sotanako zen gure. Sotamanoz. Nahiago duela, pentsaliteke. Konfiantza ikaragarri edo, gaina lasai ikusten da kanpoti behiretuta, hortxe patxadan jartzen da. Esan ez bezala badakit. Era bango duela. Hoi da. Eta ama baino gehiago askotan egiten du gainera. Gantxo Alberdi jarrita dago Agirre. Ja, no, tanto bizie. Bai. Agirrek hiru egindako ditu. Luzaroan bat bera egin gabe. Izan dugu, baina alere hortxe dira bi tantora. Erra, pixu ondia du, Jaso Arangurenek. Eta da oso kaskarra. Lengoan hain jarraz ikusten zuen zuloa, eta gaur berriz. Esaten denen, egun bakoitz eta partidu bakoitz ezberdine dela, hoxe da, eh? Adibidez, gaur ezin inspirazio horrekin ez dabil gaur. Zulo ikusteko arazo gehi egitzen nahi da. Erasoan galdu ditu niluzpa laukilotei gire mesedeik etzioa ninen, eh? Hor ja, aukerako abuzunen eta no, txapan jota horrek ere beti konfiantza galdu arazten duzu pixka bat. Gantxoa oso Doktore, ona, eh? Oso ona. Doktore, eh? Horrengoa bai. Amaboste eta masei. Bazken bi gantxoak burutzatu ditu, biurritu ditu oso ongi. Bai, bai. Lehenbizian bi egin ditu, gero luzaroan bat bera egin gabe. Aritu da, eta orain beste bi. Amabost eta masei partida berdintzeko aukera, Alberdi esku jalaren bila etorri da, esoetako eta ekokiko izerdia lehortu, eta berriz ere lanera. Bosteun eta hogeita zortzi pilotaka da. Ordu bete eta bi minutu. Bosteun doitu zortzi pilotaka da. Hau handiken azken zatie faltado eta bueno, nekeare kontutan hartzeko izanen da. Ido izan liteke behintzat. Partidu dezente jokatzen pilotarik. Bebea, ze izerdi. Ze izerdi arrastu utzi duen. Zabal askoa.
Huxe da. Zenen partio gortzen nahi. Blai egin da egotea. Eta bakarren bat pixka bat jetxiko balitz, normala izango litzek ere bai. Normalena. Atzera Salaberri. Hori, ez du bihurritu. Txoko bandeja da. Jaso Alberdik. Berriz ere txokora. Gantxoa hor da, Aitor Jaso. Atzera. Eutsi Azpeitiarrak. Zabalean. Kampoan. Txartzat eman dute. Bai, ungin izan du dela, ba, ez dakit, panik. Kampoan izan ote den, hau. Azkarra, jokaldia. Ez dakit, panik kampoan izan ote den. Bata bestearen truk litzateke. Bai. Ala, barruan izan balitzere, ba, ez. Kampoan. Ez kampoan izan da, kampoan izan da. Amazazpi eta amabost. Kampoan, behiran ontzegoan Aranguren, behiran ontzegoan Alberdi, Alberdi atzen, aurren Aranguren. Oso ongi. Engainatu ditu aurkariak, bai. Baina erremateak doitasun handikoa behar du, tanto izan dadin. Salaberrik. Galdu duen boskarrena izan da orduan. Eta hoiz edo, Barrun balitz, aze txalo agentzungo bai, zitun. Salaberrik. Alaxiko jokaldi izan du da baino. Arrisku gartzeko, hoiz edo. Zortzitik eutxi Arangurene. Dotore. Engainatu egin duera bat. Bai. Berez. Oso arro utzitakoa izan da, baina hainbeste lan egin da gero ja, Aranguren abiatzeko moduan etzegoen, Alberdik berriz Zabalera egin du urratsa, 16 eta 17. Bai, aurreko atena Zabalera jo dazkio, oain konta Zabalera zuzenen joan da Alberdi, eta guzti zen gainatu do, Eta beste gauz bat kontutan hartzeko iduitzen zait edo izan litekena, Ruben Salaberri oso fresko ikusten dugu handiken, Askotan pilotariri eskuti pilota da ateratzeko garaien eta hori ikusten zaio, baina baita hankako mugimenduetan ere. Eta hankaz oso harin ikusten, hein ez guanjiken kontutuan hartutan partiuko ze garaietan aigan. Pilotan bile joateko ordun eta oso fresko ikusten dut. Alberti, gerantzun dio... Ez da sartu Agirre, beste sake bat, urrutira, amarrera, Jaso Arangurenek. Erki. Zerantzun, ikain eutxi eta pendua. Eta orain utxa ondia egin du Fuen Maiortarra. Partida berdintzeko zorian, ara orain aldageletara, modu xelebrean ez alda joan. Ala, matintzun, behatzak indo jo do, eta ez posible da behatz puntien hemen golpe txarro mata bainoztzaik dituzen deus izanen dunik. Mine gehiago izanen do. Barruko mine. Eta undia egin du aurretik pilotak da latzak jota. Hortxe, tanto batera jartzen dira, baina ez dituzte harrapatu. Azken berdinketa, zortzinakoa izan da. M8 eta 16, 562 pilotak da ordu bete eta 7 minutu partidak. Bere alagaitu zue partida honen azken zatiarekin eta ondoren gogoratu CaixaBank Mastersa, Jaka eta Martija, Larrazabal eta Zabaletaren kontra.
18 eta 16 Alberdi eta Aranguren aurretik Agirre eta Salaberri bigarrenaren aurkako partidan Bastiako udal pilotalekuan. Eta begira, alde erabaki garririk inork ez du lortu, alde polita bai, 14 eta 9an urdinek, baina hortzak estututa jarraitu dute, jarraitzen dute lanean Agirrek eta Salaberrik. Eta ia behin bino gehiotan, etorri die tanto batera, baina ez du elortzen markagailu eberdintzea. 13 eta 14, 15 eta 16, 16 eta 17, ja, ezin dituzte harrapatu. Gainean, atzera Agirrek, xau, zabaleratuz nahi eta, jaso nola bait, sokoan. Tore. Amas zazpi eta mezortzi, beste aukera bat ba, partida berdintzeko. Hemen lehenengo ez ugaipatu bezala sota unai zabal aldera, hor jatokio guztiz galdu do Arangurenek, eta gero inorretzegoan tokire zehongio du. Duipen hau isen, maten do kanpotik behituta, azken txampantara fresko zego iristen ote dien gorrik. Nio, gero askotan ez da hoiak iteik. Hadoa iru indarra. Sei egin eta sei galdu Agirrek, lau egin eta lau galdu Alberdik. Azpeitiarrak jaso ordu aukera, ez da sartu. Bien tartera, baina luzesko eskura etorri zaio Arangureni. Ongi. Aitor asko ibili beharrean, bederatzitik eraman. Agirre, ez du asmatu, pero jaso. Atzera Alberdik. Arara. Eraman Alberdik. Sotamanoa, bikain gozatua. Bikain gozatua. Aspaldiko partez, ados jaun andreok, ados. Osta zaien latz, baina harrapatu dituzte. Harrapatzea ez da aski ordea. Eta oso ausarta girre, esan nahi dut horren ez hortzea mazazpita bai. Zuloa bat zegoen, baina berak ere ia pasatutako pilota zuen, beso utxarekin. Eta Alberdi asko behartu du. Bai, oso ausarta. Hoi gaina ongi jo ezen saldu egelditzen baiza. Bosgarren berdinketa. Asier Agirre. Ongi eraman, eta kendua. Aspaldiko partez, un gorri diote artekari. Eroritako hori egin eta suerte puskabat badarabi, Arangurenek. Beno, ba, harrapatu eta pasa egin dituzte, baina lanak amaitzeko. Aitorrek hiru galdutako ditu, eta txapa gainera, ozta-ozta eroritakoetan hai, suerte haundia darabil. Aurrelari Nafarraren sakea. Alberdik gehiagi zabaleratu. Hogei eta 18. Ba, dida baten lau tanto indikue, Bai. Horain, bai. Hor atxeden aldi hori izan du da, 18 garren tantoko atxeden aldi hori, eta hortik atera den atxeden aldi hortatik atera, eta lau tanto jarraian gorrik, eta nahiko azkar gainea.
partia bostetan itxanko hasi da eta orain dugu nemiziko partida amaitu gabe oraintxe ordu eta laurden Agirreen aukera ez da sartu atzera no, zalabertza urrutira Osongi, Ruben. Osongi, Fresko. Gara ontara indarra hundikin iristen. Eraman. Zubi hurritu. Hogan jagin zen ari dira, gorria. Jokoaren ekimena, eurena izaten ari da. Tina gozatzen salaberri, Aranguren alduen bezala eusten. Ien tartera ongi. Osongi. Eraman hori ere. Ze ongi eskatu dio. Aginagarrak. Gauan, dena garrotzen, ezkerrera sartzen. Eraman Aitorrek. Ruben. Atzetik aurrera joan arrotu eta marter dira. Jaso Arangurene. Honezkero Ladis Galartza Galartza irugarren agetxea maldima da esan izango du. Hori ez dik eraman behar. Hori utzi, holako. Atzera, hemen dator Ruben, eta honek ere txapa gainean jarri du. Alberdi ez da usartu. Bau, atzelarin tanto izaten nahi da, Eta bi atzelarik, bai. Oso ongi. Bakuitza paper babetetzen, baino oso ongi. Atzera Agirre. Geitsi. Bai, ona. Txokoa baina txapa bera. Ustekabean harrapatu ditu, bai. Baina errremateak txapaz iralde egin dio hiru indarrari 19 eta 20. Beste 34 pilotaka da. 621 orotara. Eta berriz ere aukira datoz. Bai, bereziki gogorran ikuste Aranguren entzako izan du dela. Asko ibili barri izan du baitu hemen atzen eta gero dezentetan moztu dioa bintartera. Bera aurratu barri izan du do eta bukaeran ikuste nekatu ez egoala. Horre, arkien gainatu ikio bagirrek, Hor txapaganen bazen ikuste tanto seguru zela, baino. Zurra freskatu Arnasari buelta eman alden einean eta partida gorra da bai ordu bete eta 18 minutu 621 pilotaka da Astidako udal pilotalekuan gaituzue Begira. Erlojuari. Eta begira, pilotaka den datuari. Salaberrik pilotaka dari gehien orain arte. 164. Arangurenek, bost gutxiago. Aurrelarietan, Albertik 141. Albertik 137. Ze pilota atera. Bai, hemen datu oiri behitu ezkeo, azkeneko tanto hau aipatu du atzelariena izan du dela aurrelariri asko kendu dioa, bata erasoan beste defentsan, bata ematen beste eramaten, baina lehenengo erdie batez ere, esan bezala pilotak ere frontisetik irtera zuen, eta aurrelarik askotan ezin sartu zibili die, atzelarik askoz gehiotan jo behar izan du. Gero ja, bigarren erdin ikuste, oi bino lentxeo ja, pilotak ere aldatu ditue, pilota zekenago batzuk ere atera, eta hor ja protagonismo gehiago hartu du aurrelarik. Diferentzi gaundinan ikuste lehenengo erdi hori bino gutxixi hortan izan du dela. Hiru zemakidun pilota kantxara, honekin hiru kintze jokatu dituzte, 32 pilotaka da. Ba, seietan gutxien erabilitakoa hause da. Horren bila joango ziren eta antzeman diote.
zeinen larrua den gutxien igatutakoa. Oso behan egin behar izan du edo behe xamarrean Agirreri aukera eman dio eta honei jokaldi gaiztoa gurpila hundiarekin abiadura ere bai eta ezker orman sartu gainera. Hogeita bat eta emeretzi. Izan du daukera ministro bihurritu. Hortik aurrea ia. Ia salduta. Bai, salduta eta zinen aurka eta Agirren aurka. Hor efektuak eta... Bai, eta hori gaur asko asmatu bai. Ez duelarik. Azkenean zortzi egindako baditu honekin. Tira. Hainbeste denboran izan dugu egindako bitantutso haiekin. Asierren azken sakea. Ongi erantzuna. Salaberri. Atzeraka etorri eta bildu. Arrotxa beharrak. Barruan da. Aranguren. Ezker horna pixka bat erori egin zaio eta jasotzerik ez du izan. Hogeita bi eta emeretzi partida, zail jarritako partida irauli dute. Hamalau eta bederatzi ordurako ia handezente eginak ziren gainera. Baina hortzak estutu eta irabazi egin dute eta merezimendu osoz irabazi ere. Alaxe da, bai, merezimendu osoz irabazi du eta hortxe erabaki da, eh? Azken txampa hortan, azken laurden hortan erabaki da partidu eta iruditzen zai bukaera hortara fresko xego iritsi diela gorrik. Eta batez ere Ruben Salaberrik epelak emandazkio, ez to bere pilotagadetan abiadurarik galdu eta Agirre bigarren erdi hontan ere gehiago asmatu do. Pilota gehiago eukitu do, errematatzeko eta gehiago asmatu do ere bai. Bueno, ba, elkarrekin asteburu honetan, bigarren garaipena lortu dute, lehengoan Los Arcosen Alberdiri eta Elizegiri irabazi zieten, zazpina joan eta gero, hogeita bi eta zortzi, airean, gaur oso bestelako partida izan da, asko zere lan gehiagokoa, baina gaur ere irabazi, aurrera, Ainize. Bai, Asier, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, bikote hona osatzen duzu Rubenek eta zuk? Bueno, bai, aurrekoan ere irabazi genuen, eta, bueno, hori irabazita, ba, bai, ongi, ongi, ongi. Gaur pixka bat gehiago kostatu da, Los Arcosen baino. Bai, bai, asko zere gehiago ez, nik uste, ba, bueno, ahi partidu oso, oso zuzena egin dute, eta gu, bueno, txegin bine, baino regalo batzuk egin ditugu momentu klabetan, ere, eta, bueno, ez genien hor harrapatzen, ba, tanto batera jartzen gine, baino ez genien harrapatzen eta horretik jartzen, eta, bueno, bukaeran, ba, lortu egin dugu horre mezortzina edo merezina horrekin, eta azkenan, ba, garaipena lortu gu. Eta irauli egin duzu partidua. Hori da, hori da, baiz, bueno, ba, haiek eroso zeuden, ba, bere... Joko eta Aitorrek dominatzen zuen eta Ion ere ba, partidu txukuna egin du. Eta, bueno, gu pixka da ni hor faio batzuk egin ez, eta, bueno, pixka ezinea, baina, bueno, ezkenen ba, hor berdintza lortu dugu bukaeran, eta garaipena lortu dugu. Pozik, garaipenarekin. Bai, bai, oso pozik, oso pozik. Oso, no, posten ez, eskerrik asko zik. Bale, eskerrik asko. Pozik eta irribarretxu, hasi erragirre. Ea zer nolako datuak uzi izkigun partidak. Eta
Orain bigarren partidari begira jarri behar dugu. Bigarren honetan CaixaBank Mastersari dagokionean Jakak eta Martijak jokatuko dute Larrazabalen eta Zabaletaren aurka. Eta, bueno, kolpez gehiago dira urdinak, jokoaren ekimena askotan eurena izango dela pentsaliteke, baina hori bakarrik ez da pilotan. Ez, gauza askoz gehiago badie pilotan, eta oitenak ikusteko honen diez. Egie da, Zabaletan gatik entzuten duen erakustaldi ikaragarri egintzun, eta ja errespeta hondi esartzen duela, eta beldurrere bai, ez? Nik uste beire gaudenari ere, beldurra sartzen ditugula do errespeta hondia. Atzo... Zure burua, ikusten duzu oraindik hor. Eta atzo, ala, egin omen zuen zun bilan, eta oire bastagi kontutan hartzeko izanen da, baino bai, zuk aipatu zuen bezala, oite horiek esaten dizu, gero hemen jokatu inbar da, Martija ongi jokatzen nahi da, oso ongi ireu da hontan, eutxiko dio, berak ere aukera sortuko dazkion Erijakari, eta Erijaka dena dakiu. Zorrotz baldin badau, errematatzaile peto-petoa da, eta Zabaletak esan du elkarrizketan. Ba, denbora gutxi, tanto askoiteko gaitasune dauke, beraz, gauz guztioi kontutan hartzeko egizanen dira, eta ikusiko du. Ikusiko dugu, oso osorik ikusi gali izango du partida. Bondo bidean, aurrez, eten aldi bat eginik. Bastida! Arabako Errioxa. Jendez gainezka egunotan. Eta pilotalekuan Jaka eta Martija. Partida nagusian Larrazabalen eta Zabaletaren aurka. Punturik gabe etorriak dira ona. Jaka eta Martija. Punturik gabe. Joan behar izan zuten Losarkostik, Elordik. Eta Albitzuk eta elkarren kontra ari beharrak dira bibikote horiek. Eta gaur Jakak eta Martijak galtzen badute, ba, bibikote horientzat etorkizuna oso beltz geratuko da oso ilun. Bietako bat matematikoki kanpoan izango da. Eta agian, azkenean biak izaldea ere oso litekeen alitzateke gaur gorriek galduko balute beti ere. Baina ez dira honak altzera etorri, ez horixe. Aurkariai neurri hartu eta jokoaren ekimena batzuetan behintzat berena izatea lortu beharra daukate. Eta urdinak ez daitezela hankageldian eta erosoari. Bai, alaxe da, bai, bereiek ere ez da erresa, oso zaile da hori Zabaleta mugiaraztea, Larrazabal mugiaraztea, baina iruditzen zait hortan saiatuko dielare bai. Bai, gerore bai, bueno, gero beste gauze batzuk ere badaude, ez, ba hoize hasira ona eman, oso ona, oso indartxo hasiagian, ba bueno, beti abantaila pixka bat hartu ezkero ere. Zabaletak esperientzia handi edo, baino Larrazabal urdurixeago jarri liteke arrisku hartzeko garaien eta hola izaten da. Azkenen aurretik bazoaz, arrisku ere erresaxego hartzen dituzo. Atzetik bazoaz, jo, bururi buelta gehi ematen diozu eta beti gauza, pixka bagaiago zailtzen da. Erotzeko aski demora izan dute. Partidan erabiliko dituzten pilotak. Eman dizkieto jada. Ilun xamarrak ere badira. Hemen tartean. Horren Zabaleta erabilien hori esate baterako. Eta beste batzuk argiziagoak. Eta koloreak pilotan ezaugarri buruzko informazio ere ematen digute. Ematen digu koloreak. Da, bai. Hala ba, pilota zuristagoak gienan normalen, pilota nobleagoak izaten dira, ezain azkarra lurrean geixiago altxatzen direnak, eta esango nuk ere bai, Xabier, eskuntzak hori gozoagoak diela. Este larru apergin pergamino gixekoak edo zait oso bizdira hundie daukeanak, azkarrago etortzen di ere bai, eskun ere horren ondorioz kolpea hundigoa, ematen zai hori bai, eta hoi bino gehiago, eskun gozatzea, zero askir eskun ongi sartzea zailagoa da, eta horren ondorioz eskuntzak hori exigentegoa da, gogorragoa da. Eta
bueno, Larrazabalentzako ere beste aukera bat, eh? Dirua beraien alde da, Gurdinen alde. Egun lauro gehiri uste dut eskuntzen ari dela gainetik. Ez nabarmen xamar. Bai, azken partiduan ikuste Larrazabale bere etxen jokatu zula, Amurrion jokatu eda, eta zundu danez partidu ona jokatu omen zuen. Badizue Sumilan jokatzera etzela joan Aitor Elordi Altunaren lekuan jarri zuten Elordi, baina Elordi berak ere eskuina pixka bat jokatua zuela eta ez jokatzea erabaki zuen Sumilako partida hori, gero Pello Etxeberriarekin jokatu zuen Zabaletak eta irabazi egin ziren Ezkurdiari eta Martijari, eta Ezkurdiak bat tantoa bukatzeko garaian eta arazuekin segitzen du, inspirazio hondirik gabe dabil, lana eta defenditu eta bultza eta beti bezala egiten du, baina tantoa bukatzeko garaian eta torri hondirik gabe dabil. Eta bihar eta etzi partida handiak izango dira. Bihar Elordik aiezkoa emanik eta Altuna ere jokatzeko moduan izanik, maila bian Elordi eta Zabaleta, Altuna eta Rezustaren aurka izango dira. Eta Zabaletak hirugarren partida seigarren izango bai biharkoa. Eta Etzi berriz Azkoitian izango da jaialdia, mailabiko hori ez da telebista zemana izanen, Etzikoa bai. Etzi Andre Majek Azkoitian eta Azkoitiko gurea pilotalekuan jaialdia handia, Peio Etxeberria eta Arbizu, Zabala eta Bikuñaren kontra, eta ondoren Kaixabank Mastersean Ezkurdia eta Mari Ezkurrena Altunaren eta Imatzen kontra. Hirugarren pilota, hiru zenbakidun pilota aukeratu dute. Urdinek 105 gramu ditu. Hasi da partida. Martija garroarro erantzun dio. Txapa kantari jartzeko zorian izan da, baina ez. Hori berriz goian. Bat eta utz Urdin. Bai, nik uste bigarren pilotaka da gaiztoa. Izan du dela sakea baino. Zabaletako ukitxu indula ematen da bino noraino jo dunta ezkerrera. Pilotak da ikusgarri bat, ezkerrea, amarrera. Haka, kontraerasoan, ongi. Aurkari gaiztoa du, joko motz horretarako Haka. Hori segin behar du jaso eta alduen einean Bakari jokoak endu. Zabaleta jaso. Ara! Ikusgarri! Zer izan da Jakaren jokaldi hau? Zer nolako abiadura eman dion? Alde batetik engainatu, bestetik abiadura eman eta bestetik txaparen gain gainean. Eta iduipen amatzen da hortan askotan saiatuko dela, eh? Esan nahi dut, ba, bueno, berak hartzen duen pilota aurkarintzako okerra izan daiela. Pixka bat Zabalera jo, txokora jo, doino beti pilota gada azkarra eta beti jokaldi egiten edo zabaltzen edo
anguloak hartzen. Airez naiz botera. Atzera Martijak pilotaka da zoragarria eta tanto. Nio. Ba, bi eta bat gorriak aurretik. Ba, Martija berak ere, hasieran hausten hasi da Zabala eta baino izan dutxun bi aukera txopilota jotzeko osongi luzatu do, eh? Osongi ere, begira, noraino. Duen. Hemen Jose Javier Zabaletak partida handia jokatu izan ditu, gogoan dut. Aretxabaleta urkari zuela jokatutako bat, eta Aretxabaletak lehenbiziko pilota, ja hemen amarreta laur den inguruan, ja pilotalekua ez da amaitzen, handik aurrera joka daiteke eta jokatu behar izaten dute, baina araino margotuta dago beltzez, eta Aretxabaletak lehenbiziko pilota, ja margoztutako eremutik atzerago jo behar izan zuen, eta handik aurrera zenbat jo dute zituen. Jaso, Jose Javierrek. Jokoan txapara joan zaio. Baina hor ikusten da. Bai. Lizartzarraren arriskua. Eta erasoan eta kontraerasoan jokatuko diola horre maiten do. Iker Larrazabal. Boskarren tantoa jokoan. Ja. Orain arte birikoteak hiru zenbaki den pilotarekin jokatzen ari dira. Jose Javier Zabaleta. Oitiberako bolea ikaragarria. Erki, erki. Oso bizi gainera. Bai. Iru eta bi. Bueno, bagaurre zulotik irteteko puntua lukete. Jakak eta Martijak, irutik ja bat puntu bat lortuta, beste gisa batez ikusiko lukete. Mastersoni geratzen zaiona, geratzen zaizkion, honen ondoren geratuko litzaizkioken eri jardunaldiak, eta etzi askoitian berriz, lidertza jokoan. Bai. Ditik bi irabaziak dituzte, bai Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak, eta bai Altunak eta Imatzek, eta han irabazten duena, ja irutik iru irabazita finalerdietan izango da. Alaxi izanen da, bai, eta kontraste handiko partidu, egu ere bai, eh? San edo Ezkurdi eta Mari Ezkurrena oso bigote indartzu fizikoki eta abestalde batetik Altunagatik esanen du. Maixu ikaragarrie eta Imaz oso pilotari lehiakorra beste gauzen arten, ba hoxe, bikote lehiakorra daue. Eta hiri irabaztea beti da zaila eta ikusteko izanen da. Guainko hau ere, eh? Erikek. Ikusia, ia lautik sartuta eta dilindantzikoan pilota eta nola bihurritu duen. Eta hor sufritzen du Larrazabalek. Eta guain arte indun guzie dena abiadurakin indo Erijakak, eh? Hasiera oso ona berea. Eta sentsazioa gainea, kanpotik begira gauden hori ere, nio, hartzen duen zerbait egin behar du. Orain berriz ezker bolea txokora nahi izan du, baina ez zaio eskuan sartu pilota hori, hiru eta lau. Eta orain arte dena gorriek egin dute. Zazpi tanto ikusi ditugu, urdinek ez dute eginik, ez da galdurik ere. Jakak hiru egin eta bi galdu, Martijak bat egin eta bat galdu. Hemen keinu ikentzun, egitatik galdu du labiska bat, ez duela. Eta hor begiak kliskatuz gero. Hai. Ja, pilotaren kokapena eta bizkatxo bat galdu egiten dira eta
Martija, zazpiter diti. Moztu, eusi Larrazabal. Horain arte, defentsan. Larrazabal. Zabaleta. Txokora. Ederra errematea. Eutxi ikerrek. Martijaren eskuinkada. Zortzi terdira. Errau ere ezkerra urmara gainera. Itxaron eta erraz jaso du Zabaletak. Goitinerako golea ikaragarria. Nolako abiadura, eta txaparen gain gainean eta ezker urmara. Oso zorrotz, oso zorrotz Lizartzarra. Biditxo galdu bino, normala iduitzen zaiz, zenbat aldi zaida txapa bilatzen, eta abiadura hortan. Abiadura horrekin txapa gainen. Asko arriskatzen, ari da, alambrearen gainean. Arrisku ikaragarriak hartzen, baina... Oraingoz asmatu askoz gehiagotan huts egin baino. Oi da, eta tanto induna, batzutan tanto indo, baino beste batzutan tanto guztiz aldatu dore bai, eh? Olako kolpe bat jo eta hortik aurra dominatzea pasatu die, tantoan ekimena beraiena. Larra Zabalek, Zabaleratu, Moztu Erikek, ezker orman sartu gabe oraingoan. Ezker bolea txokora. Ja, soldarra Zabalek. Txokora. Bi pilota gadaleku berera ez dizkio jotzen. Ez dizkio jotzen, ez? Eta presio handi esartzen Larra Zabal berarire, eh? Eta Iker berriz ba erasora pasatzeko irrikaz. Baina pazientzia handiki nahi da jokatzen hasiera hontan, eh? Esan nahi dut. Ongi, ongi. Kantxan egiten bakarrik ez, egoten ere jakin behar baita. Ongi, Martija. Martija. Bolea. No. Galanta eman dio Ikerrek. Grazia handiko bolea gara. Lau eta bost. Jon Alberdik. Ea zer dioskun, hainize. Bai, Jon, arratsaldean. Arratsaldean. Bueno, gaur ezin izan duzu. Ez, ustez, bueno, partiu gorra jogaduela, biatzelari ustez oso partiu ona jogaduela, eta, bueno, ni Agirrekin hor jardundet burrukan, alkarretan toite asko gozatzen zaigu, nahi gehiago behai, beha, denia jatzen zaiten, denien azaldu itetzen zaiten, jogada hon batzu uste indituela, ino, han azaltzen atzetik, eta askotan igual behak itzik kontran ez, bueno, gaur burruka desentindu irazte ez da hon, baina, bueno, aurra. Azken momentuan, eman dizuete buelta? Bai, ustez, Rubenek hor, pelota batekin, hiru pelota zogatzen oso zona joitula, nik beste bi jugada igual ona ez ditugu eta xerrek kontrataken tanden dizkit. Eta hoxe, ustez, ba bueno, bi aurrelari pixkat alkarrek intzai ongala, tanto iteko frontoiz zaia bote hartzeu pelotak, eta inez inda jardun, baina, bueno, segin berrez. Los Arcosen antzerako pilotariak izan zineten, baina gaur ez dakit zuek asko zere itxura hobeagoa eman duzuek. Bai, han burka gutxin genuen ez da, azera nahiko txugun eman genio, baina, bueno, gero errez aldin zuen partiu kaskarra joa genuen, gaur uste, ba, bueno, gaur partiu gaurra ordu eta hogei minutu joa dugu, eta gaur asko lan gehiago eman dugu irazte ez dut lortu, eta ber, gaur istu dut ditu eta burren irazte egin. Eskerrik asko. Lehengoan zortzian eratu ziren, gaur emeretzi egin dituzte, aurrengoan hogei tabira eltzerik izaten. Bero, ba, ezin izan dute partidarik berdindu. 6 eta lau.
Sake ona. Bai, bai, bai. Oso ona ere. Ja, sordea, etxarrendarrak. Txapa gainekoa. Ongi eramana. Zepilotak ala ona. Atzera Erikek. Arro, arro. Orain luze luze bolea ireki Larrazabalek txokora dena jokaldia dena jokaldia dena dena gaizto aurkarintzako atzera Larrazabalek. Zaparra. Lehen biziko kuadroan zuen. Moz-mozean irekitzera joan da. Txintxea jo du pilota horrek. Zazpi eta lau. Baikok bihar agoitzen du. Jaialdia, bueno, partida bat. Urrutiko etxeak eta Ezkirotzek jokatuko dute Unai Alberdiren eta Mari Ezkurrenaren kontra. Hau, izan dute ere sora. Bihar ez, gaur, gaur, une honetan ari dira jokatzen. Gaur riak amairu ditu. Eta bai, seietan, seiak aldera edo. Asia izango da, urrutiko etxea eta Ezkirotz, Alberdi bigarnaen eta Mari Ezkurrena bigarnaen aurka. Zerbait esaten hasi zara. Ez, esatean ni noixe, Iker Larrazabalek hau xeukitu dula, erasorako aukera garbi bai. Gutxitako bat. Eta horrek esan aidore bai, beste irakurketa bat ere bado, hemen atzen, gauzak oso berdin juta daudela, Zabal eta guain arte ez dela inagusitzen, eta horre meritue, Martija ere badauke noski. Deja da. Bolea. Jo, usgarri, eh? Jaso, Zabal eta... Ezker zeharra, oinetara, eraman hori ere, Josek! Atzera, aparta, haze tanto. Zer nolako tantoa jokatu dien. Jakak eta nola jokatzen ari den. Asko. Asiera, asieratik. Sei egindako zortzi eta laudoa zela. Ero, ba, honezkero diruaren joerak ere aldatuak izango dira, ba. Egun iruro gehiri ezkonduak izan dira. Hor zenbait pario partida hasi aurretik. Dioten. Uz motzen guai. Horain pare-pare-parean gorri kantatzen ari dira. Egun gorri. Keinu. Eraman Zabaletak. Erdiguntzaka. Ongi, Martija. Zenbat pilota iden ezkerrea sartzen. Ongi dagoenean oso berea du hori. Oso berea du bai. Olea indartsua. Eta Larrazabalek erasora pasatu nahi hor. Ez du lortu, bederatzi eta lau. Zabal eta atxeden gunera ator. Ez dakit partida eteteko asmorik. Bagotu duenentz. Ez non bait. Bai, Zabalek egindako bat, bi galdutako. Zabaletak inoitxu gaude hoxe, nagusitasuna handi erakusten, asko ematen pilotari, atzelari erabat hemen atzen, oso atzen eukitzen, behartzen, bere aurrelariri aukera sortzen, eta aldi beren, aurrelari aurkariri, joku usartzeko aukera gutxi ematen. Baina gaur, hasiera hontan ez da hori gertatzen ari, eta guke partida hasi aurretik esan dugu, jokoaren ekimena uste izatekoa zela, jokoaren ekimena gehien-gehienean urdinena izango zela, baina alakorik ez dugu ikusi oraindik. Pilotaka da solteren batean, bai? Baina segidarekin ez. Eta ekimena, hau ere, ekimena bere gain hartuta, berak zuela, egindako errematea, sake errematea, txapara joan zaio, baina
ederki diardo jakak. Graziarekin diardo. Eginak sei galdu dituen hirurak erasoan galduak. Bai, eta gero Ido Kirolak ere bai, ez? Azkenen, bre, galtzen bazo galdu edo, ez da ona, eta aurkarintzako da tantoa, bino, ino galdu, abiadurak initzen duzunen, ja, beste gauzua bezala ematen du, eh? Zuzenen saskire joan di urdinek, eh? Nik uste korrik ateatzen zuen pilota hori, bono etzen oso bizi eta gero frontisetik ere irtera gutxi xamarrote zeuken iduitzen zait, eta horren ondorioz, ba, bueno, Zabaleta ez da inausitzen eta aukera dezente etortzen eri jakari. Eta hau baliatzen, sartzen denen. Ara, hau erdi utxinta, baino. Baina balekoa, beraientza tantoa. 6-9. Hiru tantorekin ere, gorri orain nagustuak. Larrazabal. Larrazabalek hor kexu zen, ez dola eskun ongi sartu bino tantu indo, eta lenguak hori esaten zuen, bindenen sartu inbar dela. Aukera denen airerako, eta aire hona baldin badozo, gantxo hona baldin badozo, okerra dela ez sartzea aukera etortzen zaizone. Jaso. Goitu behar du golea, ikaragarria. Erama nahiko egin du. Orain ere txapa. Eta orain ere txapa. Ongi bihurritua izan da. Zuloa txokoan geratu da zen. Baina horrela bihurrituta ere. Lanak izango zituzken Larrazabalek gainean izan balitz. Baina ez, bete-betean txapara joan zaio eta txapa hotsa ugari entzuten ari gara. Bat Erikek dardara ziru orain arte txapa, deko txapa hori eta esan dugu gaur puntu premia larrian etorriak direla Jaka eta Marti Jauna, baina Larrazabalentzat eta Zabaletarentzat oso oso garrantzitsua da. Pentsa, gaur galduko balute irutik puntu bakarra lukete eta bi partida zail oso jokatu behar, bat Peña eta Rezustaren aurka eta bestea Ezkurdiaren eta Mari Ezkurdiaren kontra. Oso partidu gogorrak bai. Atzera Zabaletak bikain Marti Jaina. Atzeraka zeinen adin etorri da. Badu horrek ere. Amar terditik. Gaman. Iaso. Moz-motzean irekia, oleaz goxo, eterra Iker. Zoragarria, nola mugitu duen pilota, balenda bizi eman. Zabaletan amarter dira, Ikerrek ere oso urrutira. Gero, Zabalean behartu, eta azkenik txokoan bukatu. Zoragarria benetan. Oso ongi, eh? Den abiadurak nien baitore bai, hemen Zabalera jodun hori. Hemen ez da asko bihurritu izan du, bino bai azkarra eta gero ondoren, eh? Ze azkar hartu duen bere tokie. Hau, tak. Bero, balau tanto segidan eginda partida berdintzeko aukera. Orain, urdinek. 8:09. 21:01. 185 pilotaka da. Bai, eta urdinek ateratzen duen pilota honekin Zabaleta golpea gehiago tiratzen edo gehiago gozatzen edo nahi dozona, baino Martija gehiago behartzen nahi da pilota honekin. Zabaleta. Nondik, lauter ditik. Zabaleta.
orain tanto baten aldearekin ere gorri entzuten ari alaiz? Zerbait esan nahiko luke, eh? Bai. Atzera jaga, gosongi. Eutsi Zabaletak. Ikain moztua, ongi Iker. Ez, ez. Urdin da dirua. Txokora jakak! Ja, soho. Larra Zabale, ongi. Jo, gantxosko bakarria. Ze bizitasun egin egiten zaien eskutik. Gustatzen ari zei. Gizartzarraren jokoa, asko gainera. Zazpi egindako. Zidero, eta bila hankak ere ze azkar, eh? Hankaz ere bizitasun apartagin ikusten dut. Orain bitanturen aldea, eta bai, orain garbi, egun gorri entzuten ari naiz. Hemen, eh? Sasi baten atzen itxuiken baleo bezala, eta non azaldu den ez togozatu. Zabaletak indarra eman dio, front seretik bera jodo, eta indarra hori ongi aprobetsatu zere. Ze abiadura eman dio, baina hankaz ere hori besoz eta denez bizi ikusten aiga eri jaka. Gantxoa, eraman Larra Zabalek. Atzera, ongi Zabaleta, ezker boleaz, eh? Lehen eskuin ez ere etzuen, hor zera, postura naturali, eta horrein ezker boleaz ere hasi alda, Zabaleta. Gaur egungo materialak eta jokatzeko moduak eta, bueno, beste baliabide batzuk lantzera, eraman ditu. Atzelariak ere. Hala da, bai. Amaika eta zortzi, kanpoan izan da hori. Epailek argi eta ongi adierazi bezala. Amaika eta zortzi. Lan erdietan 236 pilotaka da, 25 minutu aurki. Hortxe guzu, Zabaleko marraren gainean egin du punpa pilotak. Baita part. Kanporago gainera. Partiu guzi nahi da protagonismoa handia eukitzen, eri jaka eta pilotanekin iruditzen zei protagonismoa handia hartzen duela. Batetik Jule Martija eroso dabil, baina derser oso xego dabilena Jose Gabier Zabaleta da, eh? Hor aireak entzeko eta arazo gehiago ditu pilota honekin. Eta horrein jakeari ezin erantzun. Amabi eta zortzi, ba partida berdintzeko zorian izan dira Larra Zabaleta Zabaleta. Erreakzio polit baten ondoren zortzi eta bederatzi hurbildu dira, baina orain hiru tanto gorrientzat jarraian eta lehenbiziko etenaldi luzera alde politorrekin iritsi dira Lizartzako aurrelaria eta Etxeberriko atzelaria. Ea zer da maigun bigarren erdiak. Hogei tanto ikusi ditugu horietatik amabi gorrientzat izan dira, zortzi urdinentzat. Jose Javier Zabaletak Martijaren aurka ez du nagusitasunik erakutsi orain arte atzeko kuadroetan, eta aurrean aka askoz ere eraginkorrago Larra Zabal baino. Azpi-azpitik gurutzatua eta Zabaletak ezin eraman. Amairu eta zortzi, ba, tanto garrantzitsuak dira bai. Hauek. Garantzitsu dieta, azpiestiti datozen pilotoietan arazotxo batzuk eukitzen nahi da Jose Javier Zabaleta, eh? Ezkerrakin eta eskuinekin. Eskaba bildurrez bezala do ematen do. Tiratzen diola kolpea. Oskaka datozen pilotaka daoietan, azpiestitik. Luze, aldatzen sakea. Arro ongi erantzun dio.
Zortzi terditik, eraman Martijak. Sokora, Jaso eta Ormabikoa. Ai. Nola nahasi duen, eh? Ai. Keinu egiteko pilota ona etzen hori. Atzera Zabaletak, badu, badu. Ai. Jaso Martijak. Eta kanpoan. Aukera garbia izan du. Baina erremate hau ere kontrakantxara joan zaio. Amurrioko aurrelariari. Aukera. Garbi, oso garbi. Hiru bat aukera do izan dutio garbi-garbi partidune. Oitan ez toa asmatu, eh, Larrazabalek. Pero beste batzutan, bai urrutixego tebino. Frontisen, frontisetik berta-bertan urbil hartu duen pilota ez toa asmatu. Luze, luze. Zerantzuna. Martijaren zartada. Amarretik. Jaso. Jose Javierre. Oztu jaka. Haze abia dura eman dira. Gainean. Txokoan. Hor da Martija. Eta era Martxi, eh? Bolea bien tartera. Oinetara jokatu nahi dik, Jaso jakak, Zabaleta, urrutira, baina hemen dator, Julen. Eta hori ere. Eta akuera garbirik ez utzi gaina, Larra Zabale. Osongi, mutxu du eba urdinek pilota, eh, baino? Bai, bai. Bai, orain arteko diketa garbien, tanto honetan txe izango zuten ekimena. Ya defensan bikain gorriak. Tokora. Ezkerrez Ormabikoa. Zabalera. Eraman hori ere. Txokoan deja da. Hori ere, eraman eta ies egin. Baina edo berari gainera. Ongi, eh? Zer nolako tantoa ikusi dugun. Ikustekoa izan da. Bai, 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 bai. Erritmo erogarrian aritu dira, sekulako ziztuan ibili dute pilota, asko behartu dituzte gorriak. Eta Larrazabalek berak ere oso ongi mugitu du pilota. Hau ere oso dejada ona, baina pasatutakoa Jaso. Eta ondorengo honetara ere iritsi, Martija. Aurretik beste bat Txokoan zai asko eraman azuen, hori ere eraman eta libratu, haze mugimendua egin duen hor, baina gero antxe geratu da. Txapapean edo, bai, ia-ia txapapean kukututa, eta berari gainera. Ze errekurtso atera dun, eh? Beraretza, bai, motx gelditu zaio, bino, ah, zuri bota bezo. Berari gainera. Bai. Salaberri, hain ize veganaren ondoan. Bai, hemen txe daukago. Ruben, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ¿qué tal? Pues bien, contento. Hemos conseguido ganar, teníamos un partido complicado, íbamos todo el rato por detrás y bueno, hemos conseguido pillarles y nos hemos llevado el partido y contento a casa. Bueno, el otro día en Los Arcos también disteis muy buena imagen, Aguirre y tú, buena pareja. Sí, sí, la verdad que siempre nos hemos compenetrado bastante bien y bueno, llevamos ahora dos días seguidos que hemos conseguido llegar a 22 y dando buena imagen, así que bien, ¿no? Contento. Al final, el estar jugando partidos durante este verano me está viniendo muy bien y estoy gozando. En las últimas semanas te hemos visto bastantes veces y bastante bien, bastante fresco. Sigues en la cresta de la ola, como quien dice. Bueno, sí. Me estoy encontrando bastante bien. Yo creo que de confianza estoy muy bien. Estar en la cancha ya te digo que me sienta genial y bueno, me noto que me sale fresca de la mano, que aunque hoy igual he tenido algún error que otro más que otros días, me he mantenido bien y bueno, espero seguir en esta línea. Te tengo que preguntar por el partido de hoy. Hay dos compañeros tuyos de empresa en la cancha. No sé cómo ves el partido. ¿Quién se va a llevar ese punto tan importante en el Masters CaixaBank? Bueno, pues se ve que hoy Colorado están haciendo un partido serio, ¿no? Eric y Martí están defendiendo mucho. Y bueno, cuando está cogiendo pelota Eric también está acabando el tanto. Igual a Iker le está costando terminar más que otras veces, quizá también por mérito de Rojos. Y,
y bueno, parece que el punto lo tienen un poco más encarrilado Eric y Marti, y bueno, a ver qué pasa. Bueno, pues es que ricas, que ríen. Vale, Suri. Barruan da. Amabost eta bederatzi aurretik dira gorriak. Larrazabalen orain urrengo boleakada oso oso zikina izan da, baina txapapera joan da. Nabarmen alere protesta egin du Jakak. Eta honek boleaz galantak ematen dizkio, eta ez dauka berez horren beharrik, baina batzuetan ba, nahi duzun lekua baino atzera xeago hartzen duzulako, edo bueno, nahi gabe ere egiten dira harrikadak, eta hori oso da. Atxiki garbia, boleaz egina izan da. Eta horrein berri zindarra hundirik gabe, baina ezker orban erki jarri du. Amar eta amabost. Hau ez da horrein dikera baki. Ez da horrein dikera baki, eta gero guain arte egizan gorri biek oso ongi aurren eta atzen Jaka erakustaldi bat edo asko asmatzen nahi da, baina Jakan jokatzeko modu horrek ere exigentzia fisikoa hundi eskatzen do, eh? Oso joku elektrikoa da, hankak oso azkar behar dituzo aireko pilota egoki hartzeko, eta, bueno, aire kontutan hartzeko izanen da, esan nahi dut, Larrazabal berare defentsa nahi bar izan du gehienetan nekatuko zen, baina baita Jakare, esan bezala, bere jokatzeko modu hori oso exigentea da, fisikoki. Oso movimentu azkarrak eta esplosiboa baitie. Eta hoi partidua aurreatzen dinala, gero eta gehiago kostatzen da. Lau zenbaki duen pilota. Berria da, erabili gabeak bi geratzen dira. Lau zenbaki duen hau esate baterako. Da lau koma bat gramokoa. Ez Ruben Sala berri lehen elkarrizketa eta bakoitzei berea. Ostiralen eta gaur bi partidua hundio batu ditu. Bai, hori xo. Asierati bukara araño gaina. Gaur pilota esan duen bezala, bateo beste gehiago galdudo. Ostiralen baino. Asko jokatu, eta bi garaipen polit. Zabaletak txapara. Hiru galdutako. Etxarrendarrak jeitsi egin nahi izan du. Baina ez zuen hainbeste jeitsi nahi. Jakaren sakea. Ostiral gauean Kobaledan asko jokatu omen zuen. Atzera Martijak. Txokora. Oso, na. Gora garria. Indarrean. Eta ezker ormari paraleloki. Amaika eta amasei. Oso erremate polike. Honek egiten duena abiadurarekin egiten duena. Hala, egin behar du gainera. Bai, gero ikusita partidua aurrea dila eta beti espe Zabaleta tarten denen, beti espero izateko izaten da, ba, bueno, atzeko kuadroetan agusitzea, baina ez tolortzen, ez dio uste Martirak edo berak ez tolortzen, eta izan litek, hemendik aurreare Larrazabalek hori ikusitare bai, ba, bueno, arrisku gehiago hartzea, eh? Esan ez, horri itxoin beharren, ba, bueno, etortzen zaitenen, nik Neronek ere arrisku gehiago hartuko ditu. Partidu aldatzeko intentzi horrekin. Gantxoa, ikustarria. Zeinen ongi joan den, aitzin hartaraino. Ormaren ondo ondoraino, eta handik txikitu eta bihurritu egin du gainera. Zea, biadura eman dio. Bertan egonda ere, etzen erraza eramateko. Berbertan egonda ere, behira, eh? Bat eterdiraino, aparta. Otore. Bero, ba, irez egindako sei, eta orain partida etetea erabaki dute gorriek, eta oso garai egokian egindako etena iruditzen zait. Iragarkietara goaz.
Sakeak amabi, erreferak amasei. Larrazabalen sakea. Zabaleta. Abiadura ikaragarrian horrek merezi zuen suerte hobea izatea. Kanpoan izan dela adierazi dute epaileek, hala izango zen, neuri ere hori xe egiten du zait, baina dotorea, grazia handiarekin galdutakoa. Eta ez dela erresa ikusteko, ematen dio ziztu horrekin nik hemen dibinipin ez da gito, eta aurreko tan berdinen. Alako abiadurarekin, eta hain saieska, alako anguluan daraman pilotarekin, ez da erraza ikusteko ere, ez, eta are gutxiago. Zurezko arrastorik ez dagoen pilotalekuetan, baina asmatu egingo zuten, bai. Aranguren hain izerekin. Bai, Aitor, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zeran, zalde. Bueno, nahiko, no. Ni uste nahiko partio nintetara, erdi arte nominatu indet, gero behak egila pelota pixkat boti hartu da, eta orduan behak usta bat jora, baina, bueno, partio gorra indau, galdu indau, baina, bueno, azkenen, espaldi nahiz asko batzen, baina, bueno, konfientza hori hartzen, Kostatza ez, baina, bueno, a ber, guain pixka iso bat zenazten izin da, konfientze bat zuten. Partidua gogorra izan da, luzea, azkeneko momentu horretan, bueno, nagusi izan zarete partiduan, baina azkeneko momentu horretan buelta eman diete, ez dakit horrek buruan ere zelan irabiten du. Bueno, azkenen nik uste, esan eten, erdi arte oso ondatu gara, jo pelotak bote bizkartu, eta, bueno, hor, beha dominatu indi, ni atzedi planen datu nahi, baina, bueno, asierrek aukera gehiago ditu. Dere kaproetxatu indi, eta, bueno, ni uste partiu horren nula, hona indi nula, baina, bueno, galduta etxegoz. Gaur, emintzen momentuan jokatzen ari den partidua ere garrantzitsua da, puntu oso garrantzitsu bat dago jokoan, noren alde ikusten duzu partidua? Bueno, ez dut, tanto asko ez dituzu, baina, bueno, ikustea aurretik bastilarik eta, ez dut, ikusten duen tanto da nintzat, partidu, tanto, ez dut, duzu xamara ikusten duen nintzat, bueno, gorrin alde ere jo, baina, bueno, a ber, bukera uste moztuan, da, zen egiraztun. Eskerrik asko, Aitor. Torra Aranguren garaipenik gabe etxera. Ordu bete eta 21 minutuko partida gogorrean. Azkenean gailendu egin zaizkie. Agirre. Eta Salaberri. Eta tantoa urdinek egin izan balute berriz ere partidan sartzeko aukera zuten, baina azpitik doazkion pilota horietan arazoak izaten ari da gaur Jose Javier Zabaleta. 18 eta 13 etxarrendarrak aldu duen laugarren pilota izan da. Egin dezagun beste utxarte bat.
bost tantoz aurretik Jaka eta Martija. 18-13. Eta momentu oso garrantzitsun, Ez 17-13 Larrazabal ere erasokorrago jokatzen ikusten nahi ginen, gehiago asmatzen ere bai. Zabal eta berare iruditzen zen beren pilotakin, gehiago arrotzen pilota, gehiago gozatzen, eskun hobeki osartzen, gehiago behartzen. Julen Martija. Zabaletak. Ezin erantzun. Bi zenbaki duen pilota atera dute berriz. Honekin sei tanto dituzte jokatuak, seitik bost gorrientzat izan dira. Eta Jaka sakeare oso ongi nazten, Bai. Batzutan motx, ez da batzutan luze. Atzera Martijak. Bere burua saldu du Jakak eta gero atzelariari eskatu dio lagunizadak okerra zuzen zen. Larrazabal. Ezin pasa. Eta gero Lanak. Ongi alere. Moztu bien tartera. Jaso Zabaletak. Eutsi. Arra, ongi Martija. Seiter dien bote. Ikaine, Zeinen ongi bihurritu dira. Martija pilotalekua lizatu, aurkarien artean distantziak onditu. Eta Jakak bila joan eta ez dinobeki bihurrituta egindako tantoa. Zenbat ditu eginak 9. Horietatik lau airez. Tanto dotore jokatu de bigorrik. Bukaera aparta, Bederatzi egine bino zenbat bultza iken nahi den, zenbat aiden estutzen Larrazabal hor, zenbateko presioa sartzen nahi zaion. Eta Martija betiko Martija, Martija ongi daunen isileko lana da berea. Baina oso garrantzitsua eta lan oso ona. Eraman Zabaletak. Beste gantzua behar ba, sake errematean. Hogeita bat eta 13 eta puntua ez ezik. Tantua beraz oso nabarmena bai. Lortzeko bidean doaz. Jaka eta Martija aurkari zuzenak dituzten hauen kontra. Bai, eta ikusteko izanen da, hauek lehen esan bezala, Elordi Talbizun aurka jokatu barra du, hue irabaziko balu, Irabaziko balute, bi puntu izango lituzkete, eta zuzen biden, hau bola bukatzen baldima da, tantoa beraxona, beraz aurrera pausu ikeragarri izango litzeke. Ezker bolea txokora, Larrazabalek erdi-erdian utzi du. Bordu aukera, Erike, keinu oso ona. Martijaren pilotaka da ere bai, gurutzatu. Jaso Zabaletak. Erik partida bukatzekoa du. Eta ez du barkatu berriz ere aurreko kuadroraino. Oso ongi joan da. Hogeita bi eta 13. Puntu garrantzitsua lortu dute. CaixaBank Mastersean Jakak eta Martijak. Irribarretsu biak oso konten. Eta sailkapenean bi bikoteak. Puntutan berdin dut ageratu dira, baina elkarren artekoa gorriek eta 9 tantoz irabazita. Larrazabalek eta Zabaletarek ere gauzak nahiko ilun hemendik aurrerakoari begira. Berehala harrapatuko ditugu protagonistak aurrez minutu bateko etena.
Hogeita bi eta amairu irabazita, Pozik, Jaka eta Martija. Nor duzu ondoan, hain nize? Julen Martija daukat. Julen, zorionak? Rigasko. Puntu garrantzitsua eskuratuta? Ba, egia esan oso pozik. Puntu berre nuen, lehen esan doan bezala, eta irabazita. Ba, pozik, nik uste partidu txukuna egin dugula. Batez ere, Erikek nik uste kriston partidu egin dugula. Hora aurrean asko asmatu du, kriston abiadura eman dio, eta pilota asko kendu izkit, eta egia esan pozik. Eta ez bakarrik puntua, tantoa berasa ere handia, bederatzi tanto aurretik. Bai, lortu dugu hor, bai, herrialde bukaeran pixkat bentaja, eta lortu dugu azkenean irabaztea. Eta, bueno, nik uste hasieran gogorra izan dela, bero handia zegoen hemen, eta tanto luzeak izan dira, baina, bueno, bero ja gustora, nik uste partiu gehienean gustora ibili garela, tanto batzuk kenduta, eta irabazita pozik. Eskerrik asko, Julen. Bale, zuri. Pozik, pozik, Martija, lan ona eginda, atzo Zabaletaren kontra jokatu zuen Xunbilan irabazterik ez. Oso jokatu deula, zulo gutxikin, behaiei presio handia sartze genin hasiera-hasieratiken, Julenek askotan gaina bizkarra kutxillo josei, eta ni saiatu naiz, Ikerri Dudek sortzen, ez, nik uste lortu etela, bik, ba, bueno, bizkar lekutik atatzen saiatzen nintzen hor, ba, bueno, bintartea eta bizkar pelotaz okerrak joz, nik uste ondo lortu deula, eta bueno, hor hasiera parteko hiru txapak enduta, nik uste, bueno, batek behintzat menziko, zula tanto izatea, eta bueno, hiru txapa bizkenduta nik uste partidu borobia jokatu dugula Julenek eta biok. Arriskatu behar zenuten puntua eskuratzeko, arriskatu duzue eta bueno, puntua etxera. Ba, azkenen, bueno, guk garbi daukeu, ba, gure jokukin golpez, ba, bueno, partiduk normalea behintzat ez ditugula usiko, ez, eta gure jokuek, ba, hori izan marrauk, ez, nik uste gaurreak utxi duguna, Julenek sendotasun eta berme osoa eman du, nik uste, pero tapa bakarrik ez dula galdu eta igual bukaera parten pixkat notatu zaio banekea normala dan bezala jokatzen aidan pilekin, baino esatetena, ez? Pelota ondo astindu, asko ainduit, konfiantza handi eman dit eta nei lanak asko errestu izkit horrek, ez? Ni, ba bueno, azken aldi nene bilen gaizki, baino bai hor txapakin eta bar ba burruka desentekin gaurre galdutako kala izan du die, a ber, ba bueno, punterio ixe beste pixkat afinatzen jutu egan eta bueno, garrantzitsuna bizi gaudela, eta nik uste ja, ba, bueno, gaurko garaipen honek gure esku usteula klasifikatzea, playoffetako, eta horrek ba, torneo hautan asko balio. Hori esan behar nizun, ate bat ireki zaizu orain puntu honekin, eta tanto aldearekin, ez dakit zein den plana hemendik aurrera? Plana, irabaztea izan behar dugu, ez, azkenen, ba, bueno, puntu batekin posible genuke sartzea, baino kabala handikin, ez, bi partidu gaitzitezkiu, bi partidu oso zail, baina, bueno, gaurkoare etzan erresa, eta irabaztea lortu dugu, ez, nik uste, haber, konfiantza hartzeko balio iun, eta sandakoa, berriz partidu kompleto gehiagun gaitzeien bik, eta zatik ez, ba, bueno, irukuntukin bukatze deun itzuli hau. Osando, eskerrik askorik. Eskerrik asko zuri. Matematikoki, gerta daiteke, puntu bakarrarekin sailkatzea.
eta aste artekoa orain gogoratuko dizugu. Aurrez, Larrazabal ondoan du Ainizek. Bai, Iker, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaur ezin izan da. Ez, nik uste igual partidu txarra egin dugula, nik ez dut ondo jolastu, igual eskua bizka txartu dut, baina bueno, orain beste partidu begira ja, ba, pose. Ez dakit orain, bueno, zaildu da apur bat Masters CaixaBank hau, esperantza daukazuen? Bai, orain dik esperantza daukagu, ez? Orain dik falta dira bi partidu uste ditut, eta, bueno, ba, horiek irabazi behar ditugu, eta, bueno, haber segiten dugu. Zer aldatu behar da, zeuen jokoan? Ez, jokatu ondo, igual batxutan ez da jolasten ondo, ez? Baina, bueno, nik uste igual urrengo partidan hobeto egingo dugu, eta haber segiten dugu. Osondo, ba, eskerrik asko tanimo. Eskerrik asko. Bueno, eskuak ere pixka bat minduak Larrazabalek bai Alenbailen errekuperatzen dituen eta laugarren eta bosgarren jardunaldiei behar den baldintzetan aurre egiteko moduan diren biak. Esan bezala, orain Los Arcosen izan zen partidaren zati batekin utziko zaituztegu, han Peñak eta Rezustak irabazi zuten eta igan etziko hori gogoraziko dizuet. Partida ikaragarria Azkoitian Andre Mari egunez giro zoragarria izango da eta lidertza erabakiko duen norgehiagoka orain arteko bibikoterik onenak alde batetik Ezkurdia eta Mari Ezkurrena bestetik Altuna eta Imaz. Ederra izango da. Ederra izango da, bai, alas espero du partidua handi bat ikustea. Eta guan izango gara, zuek orbazinate, guk poz galanta. Eskerrik asko, izan ongi. Ongi izan.